Kaixo, bideo tutorial honetan Moodleko foroetan estekak nola sartu irakasten saiatuko naiz. Orain daukazuten lan honetan zuen blogaren helbidea sartu behar dezute foroan. Horretarako lehenengo esaten dizuet erantzun egin behar dezutela nire mezua. Horretarako joten gara erantzun, egiten dugu klik eta ja saltzen zaigu foroan erantzuteko gure laukitxoa. Idazten dugu, hemen doa nire blogaren helbidea. Eta gero, hemen nilak badut blog baten helbidea. Blog baten helbidea kopiatzeko hartuko dugu goian azaltzen den hizki guztiak, eskubiko botoiarekin egingo dugu klik eta helbidea kopiatu egingo dugu. Bueltatzen gera gure mezura eta hemen eskubiko botoiarekin itsatsi egiten dugu. Hala ere, hobe da enlazea egitea ez bakarrik kopiatzea, horretarako katea dagoen tokian egingo dugu klik, URL jartzen duen tokian hau kendu eta hemen gainean pegatu egiten dugu berriz. Horrela geldituko litzateke. URL, gure bloga, izenburua ez dago zaitik jarri behar, helburua, kitxo. Onartu eta ja ikusten dugu kolorez aldatu dela eta azpimarratu egin dela. Hori da hor dagoelako esteka bat. Mezua forora bidali eta kitxo. Ja ikusten dugu hemen gure helbidea. Mila esker.